Konturatu barik urteak pasatu dira eta jada gurutze ikastolan egingo dugun azkenengo ikasturtean aurrera goaz. Deba txelauko ikasleak gara, ikastolako gure azken ikasturtean sartuta ondo merezita daukagun ikasbidaia prestatzen hasita gaude. Horretarako, hainbat ekimen bidez dirua biltzen hasi gara. Tartean, bigarren eskuko azoka bat antolatu dugu. Honen inguruan hausnartzen, konturatu zarete zenbat gauza erazten ditugun aldi lagur batean erabiltzeko, eta gero etxean pilatuta gelditzen dira. Hauze da proposatzen duguna, erabiltzen hasi ditugun gauza guzti horrek berrabilpen zirkulura sartzea. Batzuk etxean dauzkagun gauzei irtera bat emango diegu. 2. Beste batzuk produktu horrek merke erosteko aukera izango dugu. Eta 3. Guk ikasbidairako dirua lortuko dugu. Momenturen baten ikastolako familia guztiak basatuko gara fase guztietatik, eta danok izango gara onuradunak. Hau bai hartu emana. Zein izango da debatzelako ikaslan zeregina? Zuek emanako produktuak batu, katalogo baten sartu eta arrazoizko prezio baten saldu. Diru horrek ikasbidea ordaintzeko lagunduko digu, eta era berean objektu askorentzat bigarren bizitza bat izateko aukera izango da. Hau bai ekonomia zirkularra. Animatu eta parte hartu. Bilketa puntua idazkaritzan egongo da, ostegunero.